Bueno, ba, ostirala astronomiko honetan beti bezala efemeridekin hasiko gea. Ikusiko dugu maiatzaren zehar ikusgai egongo den zerua, ilargiaren faseak eta planeten egoera. Gero ere, bueno, hilabete honen zehar, hau da, pirilaren zehar, ekitaldi desberdinak egin ditugu. Orduan, ba, bueno, horre ekitaldi hoien errepaso txiki bat egingo dugu, kontatuko dugu, ba, bueno, zer egin dugu, nola joan diren, eta bar. Eta bukatzeko eguzkiari buruz hitz egingo dugu, hau da, gure izarrari buruz. Ikusiko dugu, ba, bueno, nola diren gure izarraren aktibitate zikloak, ba, bueno, pixkatu hobeto ezagutzeko izar baten funtzionamendua. Orduan guztiontaz jakin nahi baldin bazute, etor zaitezte apirilaren 27an arratsaldeko 7etan gure goitzara, Zorroaga gaian. Espero zaituztegu.